Landa garapenak 122 handitu ditu 5,5 milioi eurora arte Lurberri errelebo programaren pizgarriak gazteak lehen sektorean sar daitezen erraisteko. 100 lagun bertaratu dira Elizondon elkarlaneko etxebizitzari buruzko lehen jardunaldi informatibora. Nasubinse enpresa publikoak antolatuta, hurrengo topaketa martxoaren 2an izango da Berriobeitin. Jesak 1,3 milioi euroko kostua izan duen zeharbidearen egokitzapena eta eraberritzea estrenatu du. Nafarroko lehendakariak 1,370,000 euroko inbertsioa jaso duen Murtxanteko eguneko zentro berria inauguratu du. Iruñeko udalak 76,000 euro inbertitu ditu Tomas Caballero parkeko aurrendako jolasgune birdezinatzeko. Iruñeko udalak informazio kanpaina bat kaleratu du patinete elektrikoak erabiltzeko erantzukizun zibileko nahitaezko aseguru eduki behar dela oroitarazteko. Martxoren 14an Zunbilan egin den kantu zaharraren bazkarirako txartelak salgai paratuko dituzte larunbat honetan. Landa garapeneko eta ingurumen departamentuak 5,5 milioi euroko laguntza deialdia bideratuko du gazteak lehen sektorean sartzen laguntzeko, belaunaldi errelebuko Lurberri programaren esparruan. Horrela 122 igo dira 2024ko urrian abian jarritako pizgarri hoiek eta hoiei esker 95 gazte nekazaritzan eta abeltzaintzan hasi ziren iaz. Jose Maria Ayerdi landagarapeneko kontseilariak eman du horren berri asteazkenean egindako gobernu bilkuran. Bertan, adierazi duenez nekazaritza usteatekien erreleboa, gazteak sartzea eta landa eremuetan jendea errotzea funtsesko gaia dira. Bere departamentuarentzat hainbat programaren bidez lan egiten baitu Lurberriren kasuan bezala. Ildo horretan Ayerdik azpimarratu du jaz lehen aldiz abian jarritako laguntza hoiek harrera ona izan zutela, eskaera handia eta kualifikatua eragin zutelako, eta horren ondorioz 95 gazte sartu zirelako sektorean. Horregatik aurten aurrekontua handitu dugu eta handitu daiteken partida bat sortu dugu, landa ingurunean ekiteko prest dagoen inor kanpoan gera ez dadin azaldu du. Zehazki 40,000 eta 80,000 euro arteko laguntzak dira proiektu bakoitzeko lehen ezarpena sustatzeko eta diskriminazio positibo egiten zaie eredu jakin batzuei. Eredu horiek konkurrentziaren arabera bikoiztu egin ditzakete nekazari edo abeltzaintza bakoitzak jasotzen dituen zenbatekoak. Hirugarren lehendakari orde eta etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilaria Begoña Alfarok lehen jardunaldi informatiboa inauguratu zuen atzo Elizondon. Lurzoruan edo eraikin publikoetan garatuko den elkarlaneko etxebizitzaren eredu berriari buruz. Bertan etxebizitza eskuratzeko formula berri honetan egonkorragoa eta eskuragarrigoa interesa duten 100 persona baino gehiago izan ziren. Nasubinse enpresa publikoak antolatutako hurrengo topaketa martxoren 2an izango da Berriobeitin, eta herritar guztientzat zabalik dago. Oskar Txibite Nafarroko gobernuko koheziorako kontseilaria, Jesus Mari Rodríguez toki administrazio eta despopulazioko zuzendari nagusia eta Roberto Martínez Esako alkateak Esako zeharbidearen egokitzapenaren eta eraberritzaren inaugurazioan parte hartu dute. Enea 5,410 errepidearekiko elkargunean biribilgune bat eta 56 aparkaleku berri egin dira ekintza honekin. 1,3 milioi euroko inbertsio eginda eta horietatik 789,671 euro lurralde kohesio saila jarri ditu. Herrilan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren 277,010 euro eta toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendaritza nagusiaren 545,181 euroren bitartez. Enea 5,410 errepidearekiko elkargunean biribilgune itxi bat jartzea, bide eremuaren eta aparkalekuaren arteko espazio fisikoki eta modu garbian bereiztea, aparkalekurako sarbide independentea izatea, transizio espazioetan berdeguneak sartzea, eta espaloiak eta oinezkoentzako pasabideak prestatzea. Halaber,
Hotelguneko aparkalekuan 56 aparkaleku egongo dira zeharbidean bertan eta urtegiko presara sartzeko errepidean. Nafarroko lehendakariak Murtxanteko eguneko zentro berria inauguratu du aste honetan. Zentro horrek duten 75 urtetik gorako pertsonei arreta integrala emateko 70 plaza ditu. Mendekotasuna dutenak zein ez dutenak. Baliabide berria Nafarroko gobernuak finantzatu du 530.000 eurorekin eta horietatik 40.000 euro Next Generation Europar funtsetatik datoz. Murtxanteko eguneko zentroko obrak 2011an hasi ziren eraikinaren egiturarekin eta 140.000 euroko hasierako inbertsioa egin zen proiektu egiteko eta gauzatzeko. Horietatik 130.000 inguru Nafarroko gobernuak jarri zituen. Obrak geldirik egon ziren 2012tik. Hamarkada bat geroago, 2022an, Gizarte Eskubide, Gizarte Ekonomia eta Enplegu Sailak 400.000 euroko diru laguntza eman zion Murtxanteko udalari, zentroaren jabe eta sustatzaileari, proiektua suspertzeko eta martxan jartzeko. Gainera, urbanizazio kostuak gehitu behar dira 156.000 euro Murtxanteko udalak ordaindu dituena. Guztira, 816.000 euro erabili dira eguneko zentro eraikitzen hasi zenetik martxan jartzeko. Baliabide soziosanitario berria otsailaren 2an jarri zen martxan eta Resaireko Carmen Huguet fundazioak kudeatzen du. 30 plaza baimendu ditu eta dagoeneko 21 erabiltzaile ditu. Egunean zehar oinarrizko behar personalei, terapeutikoei, errabilitaziokoi eta soziokulturalei arreta eskaintzea du helburu. Erabiltzailei ohiko ingurunean egotea errastuz eta zaintzailek lagunduz. Eguneko arreta zerbitzu eskaintzea du astelehenetik ostiralera, 8 orduko ordutegi malguan, hau da 7:30 arrasleko 6tara, gutxi gora bera, erabiltzaileen beharren arabera. Plazaren prezioa lanaldi osokoa 1.552 eurokoa da erabiltzaile bakoitzarentzat, baina Nafarroko gobernuak itundutako eta finantzatutako plazak direnez erabiltzaileek 315 euro ordaintzen dituzte hilean. Horrela bada, Gizarte Eskubide, Gizarte Ekonomia Sailak kostuaren 80% hartzen du bere gain eta erabiltzaileek 20%. Iruñeko udalak goitik bera berritu du Tomas Caballero parkeko haurrentzako jolasgunea. Gune berri horretarako udalak zura elementu nagusi gisa erabiltzearen aldeko apustu egin du, baso bat irudikatuz. Hirigintza gerentziak eta batzordeak jolasgunea bisitatu dute. 76.093 euro inbertitu dira guztira bertan. Tomas Caballero parkearekin batera, Iruñeko udalak beste 2 eremu berritu ditu kontratu beraren barruan, San Francisco plazako eta Santa Lucia pasealekuko haurrentzako jolasguneak. Gainera, hurrengo asteetan, bertze haurrendako parke batzutako zoladura berritzen hasiko dira eta 100.000 euroko inbertsioa partekatua beharko dute horretarako. Honako hauetan eginen dituzte berrikuntzak batetik, Txantreako Maiatzaren lehenaren plazako haurrendako parkean, bertan zoladura 2007an instalatu baizen, eta bertzetik Donibane Fiteroko monasterioaren plazako jolasgunean dagoeneko 24 urte baititu. 2026tik aintzinera patinete elektrikoen erabiltzaileak erantzunkizun zibileko asegurua sinatzera behartuta daude. Neurri horrek plaza bakarreko eta motor elektrikoaz igiarazitako mugikortasun personaleko ibilgailu guztiei eragiten die. Hau da, patinete elektrikoei, segwaiei eta monoziklo elektrikoei. Asegurua ez izatearen ondorioz, 601 eta 3.005 euro bitarteko isuna jar daitezke. Bete behar berri horretaz ohartarazteko Iruñeko udalak informazio kanpaina bat abiarazi du. Horren barruan etiketak banatu ditu, neurriak gogorazteko eta ohar hori bera margotu du hiriko bidegorrietan. Halaber udaltzaingoak informazio jarduketak areagotuko ditu ibilgailu mota horiek gehien ibiltzen diren kaletan. Iruñeko udalak 5.000 euro bideratu ditu informazio kanpaina hortarako, hiriko 24 bidegorritan ohar oroigarriak margotzea barne hartuta.
Erantzunkizun zibileko nahitaezko asegurua sinatzeaz gain, ibilgailu personal arinek baldintza hauek bete behar dituzte. Zirkulazio ziurtagiri edukia behar dute. Trafikoko zuzendaritza nagusiaren erregistroan izena emanda egon behar dute eta identifikazio etiketa bat izan behar dute. Esleitutako inskripzio zenbakia edo hala badagokio matrikula zenbakia barne hartuta. Zunbilako Ulibeltza elkarteak antolatutako kantu zaharren bazkaria martxoren 14an eginen da. Angel Mari Ezkurrena, Bankako Menditarrak, Aitor Ibarra Jalisco eta Beñat eta Andoni Mitxelenaren musika soinuarekin kantuan aritzeko aukere ederra izanen da. Bazkarirako txartelak larun batean otsailaren 28an 60 eurotan salgai jarriko dituzte Ulibeltza elkartean. Arratsaldeko 7 elkarteko bazkidek eta bikotekidek eros dezakete eta 7:30 gainontzekoek. Pasaden urtean salgai paratutako 108 txartelak segidan saldu ziren, martxoren 14an 1:30 Ulibeltzak elkartean hasiko da bazkaria. Musikaz eta kantuaz gain, magra, langostino egosiak maionesarekin, ahaten salada epela, esparrago eta zainzuri brika, onjo salsarekin, bakailoa piperradarekin, karrillerak eta torradak izanen dituzte, baina edariak, kafea eta kopa ere. Ohikoa denez, elkartean bertan emanen duten afari meriendere prezioan sartuta dago. Bagatoz ikasleak, bagatoz gurasoak, bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak, bagatoz indarberriz. Bazatoz? Baztan ikastola aurre matrikulazioak egiteko epea zabalik martxoaren 9tik 13ra. Informazio bilera martxoren 4an izanen da arratsaldeko 4:30 parkeko ikastolan. Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa, administrazio kudeaketa, erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur-hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguruak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguruak. Urtea unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen asegurua. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimendu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira.
Automatizazioa, bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala, bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Berantoki Ona Institutoa.